Eguerdion. Ongi etorriak Arantzazuko amaren oinetara. Gaur Arantzazuko Andre Mariaren bederatzi urreneko 7. eguna dugu. Jainkoaren hitza entzun eta Pasko festaren argia abestuko dugu. Guregan egiten duen Pasko lana gozatuko dugu. Espirituak egiten baigaitu libre, Jesusen erreinua zerbitzatu eta bideratzeko. Jauna atejoka ari zaigu. Egin dezakegun onena jaunari etxeko ateak irekitzea da. Bihotza libre eduki jauna barruan onartzeko eta harekin bizitzeko. Mariak egin zuen bezalaxe. Jauna bisitatu zuenean, Maria erabat prest jarri zen jaunaren esanera. Guk ere zabal ireki dezagun gure bihotza, jauna guregan bere nahia egin dezan. Otoitzaldi hau hasteko kanta dezagun zutik jarrita. Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesus jauna biziaren ogia bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, presta gaitezen berarekin topo egiteko eta eska diezaiogun maitasunerako bihotz berria. Bila dabiltzan entzat erruki horzarena, erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, gartzoei eta atsekabetuei itxaropena ematen diezuna. Cristo erruki, Jesus jauna, gozetuei zer jana ematen diezuna, erruki jauna. Dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik
eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaundita eder zaitugulako, gora zu bedenkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko baita albustiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik utoitzerako. Egin dezagun otoitz. Pentekoste misterioaren bidez, jauna, herri eta jendalde guztietan santutzen duzu zure eliza. Isurritzatzu Espiritu Santuaren doainak mundu zabalaren gainera, eta berritu orain fededunen bihotzetan. Evangelioa zabaltzearen hasieran errokiz egin zenituen mirariak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gizon jakintsu baten gogoetak eskaintzen dizkigu lehen irakurgai honek. Gure bizitzaz eta jaunarekiko harremanaz eginiko gogoetak dira. Entzun dezagun harretaz. Jakinduria liburutik. Zein gizakik ezagutu dezake jainkoaren asmoa? Zeinek ulertu jaunak nahi duena? Gizaki hilkorron gogoetak kaskarrak dira. Gure ideiak ziurtasun gabeak. Gure gorputz galkorra arimarentzat zama da, eta lurrezko etxola honek berez pentsakor den espiritua nekarazten du. Nekez igartzen diegu lurreko gauzei, eta kostata aurkitzen irizpidean duguna ere. Nork arakatuko ditu beraz zerukoak? Nork ezagutuko zukeen zure asmoa,
zeur emanez bazenio jakinduria eta zerutik bidali zeure Espiritu Santua, horrela bakarrik izan zen zuzena lurtarren jokabidea. Horrela ikasi zuten gizakiek zer duzun atsegin eta salbatu ziren jakinduriaren bidez. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jaungoiko jauna zuzaitugu, gizaldietan iesleku. Deno berriz. Jaungoiko jauna zuzaitugu, gizaldietan iesleku. Hautz bihurrarazten dituzu gizakiak hau esanez, izul zaitezte giza senbeak, zure begientzat mila urte, atzo igaro zen eguna aina, gaur txanda bat aina. Jaungoiko jauna zuzaitugu, gizaldietan iesleku. Amets gertatzen dira zuk eramatean, goizeko belarrezen antzean, goizean ezerik da garatzen, arratsaldean zimentzen da ta ihartzen. Jaungoiko jauna zuzaitugu, gizaldietan iesleku. Jesusen segizioa jartzen zaigu aurrean. Bihotzean oso libre izan behar da segiziorako. Prestagai dezagun geure bihotza Jesusek esaten diguna entzuteko eta arretaz onartzeko. Zutik jarri eta abestuko dugu, aleluia. Denok aleluia. Aleluia. Agertu zure bihotzon. Eman zu jauna zure osasuna. Aleluia. Aleluia.
Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, jende talde handia zijoa zen Jesusekin. Honek haiengana bihurturik esan zien. Norbaitek nirekin etorri nahi badu, eta bere aita amak eta emaztea, seme alabak eta nahi arrebak, eta bere burua bera baino maiteago ez banau, ez daiteke izan nire ikasle. Bere gurutzea hartu eta nire ondoren ez datorrena, ez daiteke izan nire ikasle. Izan ere, zuetako nork dorrea egin nahi badu, eseri eta ez ditu aurretik gastuen kontuak ateratzen, bukatzeko lain ote duen ikusteko. Bestela, zimenduak hartu ondoren ezin bukatuko balu, hori ikustean barre egingo liokete denek esanez. Honako hau eraikitzen hasi huen eta ezin izandik bukatu. Edota zein erregek beste baten kontra gerrara joan nahi badu, eseri eta ez du aldez aurretik begiratzen, ea 10.000 gizon aski dituen, 20.000 kontra datorkionari aurre egiteko. Eta ezetz ikusten badu, artean beste aurruti dela, mandataria bidaliko dizkio bakia eskatuz. Era berean, zuetako inor ez daiteke nire ikasle izan, dituen guztiei uko egiten ez badie. Jaunak esana, Jainkoaren bila gabiltzanean, kezkaturik gelditu ohi dugu. Nun da Jainkoa? Eta hori galdetzean beste galdera bat ahazten dugu. Non gaude gu? Zergatik gordetzen gara? Zergatik diogu beldur Jainkoaren presentziari? Zergatik kostatzen zaigu horren beste ari ateak irekitzea? Emakume mistiko batek galdetzen zuen, jauna, zu alde guztietan baldin bazaude, nolatan nago ni beti beste nun bat? Galduta gabiltzan beste alde hori, gure jardun behar itoa da. Izan ere, hainbeste gauza importante egiten ari gara, Jainkoaren erreinuaren alde, eta egia da, gauza asko dauzkagula egiteko, eta egin beharko ditugu. Baina beste gauza bat daukagu importanteagoa. Geure gorde lekuetatik atera, eta jaunari utzi gu aurkitzen. Hain lotuak gabiltza, eta jaunari ez diogu heldu lekurik uzten. Eta horrela, ez dugu entzuten gure etxean ate joka ari zaigunaren deia. Jainkoak ez ditu gure gauzak bilatzen, geu bilatzen gaitu. Baina gu, okupatuak gaude Jainkoaren gauzetan. Espirituak libre mantentzen gaitu,
Jainkoarekin paseiatzeko libre, arekin egoteko libre, arekin afaltzeko libre. Egin dezakegun honena, etxeko atea ireki eta harrera ona egin jaunari. Mariak bere izate osoarekin egin zion bezalaxe. Nazareteko ura sukalde irekia izan zen. Han jaunari atea zabal-zabal ireki zitzaion. Ikasi nahi bagenu. Zenideok, itxaropen garbiz, otoitz egin dieza jogun zeruko gure aitari, berak entzungo baititu gure deiak. Eska dezagun usterik onenaz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren alde, beti Jesusen bidean aurrera egin dezan, bihotza libre eta maitasunez beteri duelarik. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Behartsuenen alde, gure ondasunak banatuz, guztien berdintasuna lortzeko pausoak eman ditzagun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Egun hauetan ikasturte berriari ekingo dioten gazteenen alde. Ikasturte berri hau ere, gizatasunean eta fedean hazteko aukera izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Arantzazuko amaren inguruan bildu garenon alde. Mariaren antzera libre izan gaitezen, jainkoaren deia entzun eta lagunurkoa zerbitzeko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Jaso aita ona elkarte honen eskariak. Eta espirituaren doainez aberastu gaituzunez gero, elkar zerbitza dezagula pozik. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren eskaintza hau jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa presteko eta gizartea salbatzeko. Eskaintza santu honek Jauna, ekar diezagula beti zure salbamenaren doaina. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zure indarrak bere betera eraman dezan. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotzak, jaunak aldauzkagu. eskerrak jaungoiko gure Jaunari, Elokita eta zuzen. egoki da baiet, zuri eskerrak ematea, eta zuzen zu gorestea aita santua. Maria Birjina intzatsuaren ospakizun honetan. Berak, ezkon berriekiko arduraz bere semeari errekotu zion, eta zerbitzariei agindu ark esana egiteko. Urontziak gorritu ziren, gonbidatuak poztu, eta eztei jatordu ark irudikatu zuen, Kristo Elizari egunero eskaintzen diona. Ezaugarri zoragarri honek, mesianitar garaia adierazi zuen. Espiritu Santuaren doaina agindu zuen, eta aurrez seinalatu Kristo nekaldi gorriaz jantzi zen ordua. Eliza bere emaztearen alde gurutzean bizia emanez. Horregatik, aingeru eta goiaingeruek gurtzen zaituzte beti zure aurrean pozik. Utzi ikuzu haiekin bat egin dezagula gure gorespena kantatzeko. Santu zara Jauna, eta guretzat ona, eta gizon emakume guztientzat errukitsua. Eskerrak ematen dizkitzugu bereziki Jesu Kristo zure semearengatik. Mundu honetara etorri zen, gizon emakumeak zuregandik urruti dabiltzalako eta elkarren artean bizitzen ez dakitelako. Espiritu Santuaren bitartez, gure begi belarriak ireki zituen, ikus dezagun elkarren anai arreba garela, eta zu zaitugula guzti honetan. Eta orain, Jesu Kristok mahai honetan biltzen gaitu, guk hemen egin dezagun berak lehenik egin zuena. Aita guztizona, santu egitzazu ogi eta ardu hauek, eta Jesus zure semearen gorputz eta odol egingo dira guretzat. Guregatik hiltzeko bezperan, bere ikasleekin azken afaria egiten ari zerarik, hartu zuen ogia,
eta zuri eskerrak emanez zatitu zuen eta haiei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berdin, kaliza ardoz bete hartu zuen, eta zuri eskerrak emanez bere ikasleei eskaini zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, aita guzti santua, zure aurrean gaude pozez beterik, gogoan baitugu gu salbatzeko Jesusek egin zuena. Haren heriotza eta piztuera ospatzen ditugu. Berak Elizari eman zion opari santu honetan. Aita guzti santua, zeruetan zarena, onar gaitzatu zure seme maitearekin batean. Jesusek guregatik hil nahi izan zuen, baina zuk piztu egin zenuen. Jesus orain zure ondoan bizi da, baina hemen dago gurekin ere. Azken egunean aintzaz etorriko da, eta haren erreinuan ez du inork izango ez nekerik, ez penarik, ez negarrik. Aita guzti santua, mahai honetara deitu gaituzu, Espiritu Santuaren pozez beterik, Kristoren gorputza hartzeko. Kanari honek eman diezagula indar zuretzat gero eta atsegingarriago izateko. Gogoan izan jauna, Francisco gure aita santua, Fernando gure hartzaina eta beste hartzain guztiak. Emaiezu zure laguntza Kristoren ikasle diren guztiei, bakegileak eta zorion emaileak izan daitezen. Emaguzu guri ere, egun batez, zure ondoan bizitzea, Jesusen ama Maria beti birginarekin, eta zeruko santuekin batean Kristorengan. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita kangoiko ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan behizuten izena, etorren izuten reinua, egin behizuten zeruak bezala
emaguzu bakea gure egunotan. Zure arrukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea gospeta indarra, oraino eta bete. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure nahia den bezala, emaiozu elizari, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizela, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue bakea elkar. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko bekarua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko bekarua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko bekarua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Gurekin egon, jauna, gurekin, kanta dezagonten. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunra, gurekin egon, gurekin.
dezagun otoitz. Zuk ematen dizkiozu Elizari zeruko doainak. Zaindu ezazu berarengan zeuk eman diozu grazia. Espiritu Santuak indar gaitzala beti, eta hartu dugun Eukaristiak eraman gaitzala salbamenaren betera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Da zure espirituarekin. Bedenka gaitzala jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Eskerra